Mailaketa monokromatikoak egiten ditugunean, hau da, kolore batetik abiatuta, zurira naiz beltzera arteko mailaketak egiten ditugunean, gertakari bitxiak suertatzen dira. Gorritik beltzera bitarteko mailaketak honelako itxura izaten du. Zianetik beltzera bitartekoak honelakoa. Horitik beltzera bitartekoak honelakoa. Arreta apur bat jarriz, horien zerrenda luzeagoa dela ohartuko gara, tonu aukera gehiago eskaintzen duela alegia. Hau horrela da, horia argiena delako. Zirkulu kromatikoko koloreen beltzerako mailaketetan ere, horiarena da tonu gehien daukan mailaketa. Gorria, berdea eta urdina berriz, tonu aukera gutxien daukatenak dira. Kolore hauen zurira bitarteko mailaketetan zer daukagu nabarmentzeko modukorik? Ikus dezagun. Kasu honetan, gorritik zurira bitarteko mailaketa beste biak baino luzeagoa da. Tonu aukera gehiago dauka. Hau horrela da, gorria hiruetatik ilunena delako. Zirkulu kromatikoko kolore guztien zurira bitarteko mailaketa egiten badugu, mailaketa laburrena horiarena dela ikusten dugu. Berdearena eta urdinarena berriz luzeenak dira. Orain 50 urte, inork ez zituen jantzi urdinak eta berdeak kombinatzen. Ez marroiak eta beltzak. Ez da laranjak eta magentak ere. Gaur egun, inolako arazorik gabe kombinatzen diren arren, bada oraindik kombinaketa horiek jasan ezin dituenik. Hala ere, kombinazio hauek izadian behin baino gehiagotan ikusten ditugu, eta ez zaizkigu hain zakarrak iruditzen. Belarraren berdeak zeruaren urdinarekin kombinatzen dira. Lurraren tonu marroi eta gorriskak ere maiz kombinatzen dira zeruaren urdinarekin. Lore batzuek petalo more argiak eta hosto berde-berdeak kombinatzen dituzte. Mineral askok zain magentak eta laranjak kombinatzen dituzte, eta oso erakargarriak iruditzen zaizkigu. Era honetako kombinazioak aztertu eta gero, esan daiteke, ez dagoela egitura kromatiko perfekturik, ez da egitura kromatiko okerrik ere. Dena gustu kontua da. Eta gustuen gainean, ez da oraindik bederen legerik ezarri.